Kaixo, ikastolako web horriko ikusleak. Hemen Oiez Laskurai, Amaia Lazkano eta Iñaki Urruzula gaude. Bideo hau eraikin berriari buruzko izango da. Lehenik guk esan genituen inkestaren erantzunak emango dizkizuegu. Ondoren grafika batzuk erakutsiko dizkizuegu. Azkenik ikasle eta irakasle batzuei eraikin berriari buruz galdetuko diogu. Lehengo ostiralean ospatu zen eraikin berriaren inaugurazioa buruzko informazioa ere emango dizuegu. Orain, Oierrek inkestari hitz egingo dizuet. Kaixo, hemen dauzkagu guk egin genituen inkestak. Ikusten duzuenez asko daude. Seigarren mailako eta bosgarren mailako ikasle guztiak inkestak dira. Orain, hiru inkesta hartuko ditut edozein. Añez del Valle. Bere ustez, edifizio zaharra nahiago zuen. Eta zerbait hobetzeko esaten du dagoela. Espazioa gehiago nahi du. Jolas eremoa, lehengoa nahi du. Zer guztiz, lehengoaren kontrakoa iaia dena. Urrengoa, hemen dugu, Mikel A. Ez da gizena. Bere ustez, edifizioa lehengoa eta orengoa nahi du. Eta hobetzeko ez errez. Jolas eremoa, orengoa. Zabetak, zuzalon. Urrengo partea zaio, Mikel Urreta Bizkaia. Bere ustez, bi edifizio nahi ditu, eta Añez del Valle bezala toki gehiago. Jolas eremoa, lehengoa. Entzun duzuenez pertsona hauen iritzia ona da, berez. Beraz, eraikina nahiago dute. Orain, eraikinekoa erakutsiko dizkizuegu. Egunetik 88ak orengo hobea dela. Ehuneko 88ak orengoa hobea dela esaten dute. Eta egunetik 2ak bestea nahiago zutela esaten dute. Azkenik, egunetik 10ak biak gustuko dituztela esaten dute. Orokorrean, egunetik 98ak orengo eraikina nahiago dutela esan zuten. Jarraian, iritsi da ikasle eta irakasleei galdetzeko momentua. Zu gehiago, lehengoa ala orengoa? Orengoa, nik uste dut. Zer uste duzu falta zaiola eraikin berriari? Hiru ez? Leihoak irekitzeko manila. Zer aldaketa sumatzen dituzu eraikin berrian? Bero asko dagoela. Denak. Paisaje hobea dela. Aldaketa horiek txarrerako ala onerako sumatzen dituzu? Onerako. Zer zeukan lehengoa eraikinean, oraingoa eraikinean ez duela? Irekitzeko manila. Leihoak irekitzeko manila. Beno, Hau izan da guztia. Hau izan da guztia. Mila esker ikastolako bideoan parte hartzeagatik. Aio! Zein eraikin gustuko duzu gehiago, lehengoa ala oraingoa? Biak, oraingoa txukunago dago. Zer uste duzu falta zaiola eraikin berria? Zer aldaketa sumatzen dituzu eraikin berrian? Lasaiago. Aldaketa horiek txarrerako ala onerako sumatzen dituzu? Onerako. Zer zeukan lehengo eraikinak, orengo eraikinak ez duela?
Mila esker ikastolako bideoan parte hartzea. Zein erekin gustoko duzu? Gehiago, lehengoa ala oraingoa? Ze uste duzu falta zaiola erekin berriari? Gela kanpia bat izatea. Ze aldaketa sumatzen dituzu erekin berrian? Modernoa da. Aldaketa horiek txarrerako ala onerako sumatzen dituzu? Onerako. Zer zeukan lehengo erekinak oraingoak ez dakana? Oraingoak ez daka gela txikiagoa dira. Bueno, eskerrik asko bideoan parte hartzaileak. Zein eraikin gustoko duzu gehiago, lehengoa ala oraingoa? Eurengoa. Zer uste duzu falta zaiola eraikin berriari? Kolorea. Zer aldaketa sumatzen dituzu eraikin berrian? Aldaketa horiek txarreko ala onerako sumatzen dituzu? Zer zeukan lehengo eraikina oraingoa eraikinak ez duela? Espazio gehiago. Bueno, hau izan da guztia. Mila esker ikastolako bideoan parte hartzeagatik. Zein eraikin gustuko duzu gehiago? Lehengoa ala oraingoa? Oraingoa. Zer uste duzu falta zaiola eraikin berriari? Ezer ez. Zer aldaketa sumatzen dituzu eraikin berrian? Berogailuak hobetu behar zeute. Gelak politxago dira txikiago baina politxago dira. Eta leihoak ere ezin dute zen ekiriki. Aldaketa horiek txarrerako ala onerako sumatzen dituzu? Onerako. Zer zeukan lehengo eraikinak oraingo eraikinak ez duela? Pasillo zuzen bat. Beno, hau izan da guztia. Mila esker ikastolako bideoan parte hartzea. Orain Amaiak aurreko ostiraleko inaugurazio festari buruz hitz egingo dizuet. Kaixo guztioi, nik inaugurazio festari buruz hitz egingo dizuet. Lehenik, hemen dudan nobel bat irakurriko dizuet. Zuek zertaz doan jakiteko, eta ondoren xehetasunak azalduko dizuet. 2010ko urtarrilak 20, ostirala. Arratsaldeko 4:00 eraikin berriaren inaugurazio ekitaldia egingo du. 5. eta 6. mailako ikasleek prestatu. Bertan, dantza, bertsoak, zinta mozketa eta trikitilariak izango ditu. Guraso eta langile guztiak gonbidatuak zaude. Zintaren mozketa 6. mailako zaharrenak eta 5. mailako gazteenak egin zuten. Hau da, 5. mailako jeraek eta 6. mailako jeraek eta 5. mailako aixak. Aurrezkoan, Jarle Euskal Dantzako dantzariek dantzatu ziguten. Guk ere dantzatu genuen noski. Eta musika eskolako ikasleak mota guztietako instrumentuak ekarri zituzten zuzenean musika jotzeko. Eta gainera, 5. eta 6. mailako gelok bertso bana prestatu genuen. Gure bertso irakasle Unai Muñoaren laguntzaz. Baina zoritxarrez berak ezin izan zuen hona etorri. Asunto pertsonal batengatik. Ez dakitzuek, baina ni
Ni bai, ni joan nintzen festara. Oier, Iñaki, zuek joan altzineten? Hombre! Bai. Guztio zineten gonbidatuak, langilekoak bazareten noski. Bukatzen ari gara eta agurtu horretik Feliperi eskerrak eman nahi dizkiogu bideoa interneten jartzen lagunduko digulako. Edo hori espero dugu. Agur eta hurrengo bideoa.